batean errapatu nauzue. Afaria prestatzen ari nintzela, listak erre eta tortillari buelta baterakoan, plaf, lurrera erori zen. Ai ama, zuek ni baino trebeagoak izango zaretela espero dut. Gaurko protagonistak bezala. Ben, metxe eta Enrika ere etxean geratu ziren bakarrik. Etxean geratu ziren. Gurasoak zinemara joan zirelako. Entzun ezagun zer gertatu zitzaien. Ni Mertxe naiz. Nire izena Enrika da, eta Mertxeren anai gaztean. Kuku, nik kukuelako naiz. Ordua jote dudan bakoitzean, abestitxo bat egiten dut. Ni robot jostailu bat naiz pipi eta gauero kuku erlojuarekin jolas egiten dut pipi. Abuelo egizango nauzue, kantari ospetsua. Eta ni banana pere naiz, telebistan aterako naiz, gauean aburiorekin. Bai esan, bai eta, etzarete elektroniko? Bai lasai konponduko gara, agur. Zinemara joango dira, ez da? Bai, eta afariak geuk egin dezagun esan du. Kuku, gurasoak zinemara joan omen dira, afaria bera prestatu behar. Kuku. Zer dezakegu? Oskailuan, borroak eta txampiñoia ditugu. Orduan, porruzalda eta txampiñoi tortillekin dezakegu. Ados? Ederki, irakurri ezadazu borrosalaren errezeta. Lehenengo, uiak zutan, ondoren, porruak zornitu. Horretan ari nahi, segi. Xaboi, puska bat, bota horretan. Xaboi, puska bat, nola? Porruzatak garbi aterako ditzaikutu. Xaboia botako baino zer jango gehiuke, txotxolo. Zeuk egin porrusalda eta nik tortilla egingo. Listo. Porrusalda prest dago. Hemen afalduko aldugu? Ez, jauela no, ez da? Kuku, gaueko 10 ditugu oraintxe, afaltzera Enrika, robota eta Mertxe. Kuku. Itzazu begiak Mertxe, ez nazazu zapaldu pipi. Ene, orain ere lurrean nintzen ez jodi? Noski, arrastaka ibili behar, ia hilari gabe nago eta pipi. Eta nola karga ditzazkegu zure pilak? Hori erresa da tornillozko ogitarteko bat ematen badira zue berehala indartuko naiz pipi. Tira, geu platenkada prestatuko dugu. Eta zuk bitartean piztu ezazu telebista.
dakit horreraino iritsiko naizen. Denaren ahaleginduko naiz pipi. Kaixo, ikusleok, beti maten programa hemen hasiko dira. Musika programa duzue hau, gaua musikaz alatuko. Ondorengo abutuko Kututan sartzen dezenean, loreak gure jatzen ditudanean, holak bekutera kuaten garenean, bustitzen naiz beti, eskerrik asko bai, eskerrik asko bai, hasi programa aspergarria, horixe. Aizu, tortilla oso gartzia dago. Bazure tortilla ez diot gartzik bota. Hori gozara da. Dejama jaztera noa. Une batetik bestera nire aldizkio banana beren edukiko dugu hemen kantari. Banana beren bera atseginarekin agertuko gaitue. Udaberriko loreak mami zentzera gozadela modu. Maite zaitugu. Askorak txibitak bezala, zabela modu. Maite zaitugu. Kanalaz habla ezazu, guere lo galdituko gara bestela. Nola kanalez aldatu behar duzue? Zuen programa oso aspergarria da, ikuslea lo usten duzue. Kanapuna eskartapunez pipi, ontzea jasoko ditut pipi, eta horren zer egingo dut pipi, Ikusi nahi ala. Ene, hau korronta telebistatik bidaliko gaituzte. Lanik gabe geratu gara. Ez zaitezte kezka, ekarri etxera eta hitz egingo dugu. Hemen, Harakoan baina nola. nik almen magikoak ditut begira. Trinkitramunkatik atera zaitezte telebistatik. Agurio, telebistatik atera gaituzte. Eta zer egingo dezaket lanik ez jartzeko?